Bueno, zigor, ongi. Oso. Arraro iten zait, arraro iten zait zigor lasai ikustia, ipurterre batzera eta... Eoten naiz, gutxi, egia zen nire eguneko Tetris hortan lasaitasuna gehiemak hauian izaten da lona honian, baina une txiki batzu, siestan me lasai eoten. Bueno, lau seme alaba ikustu. Bai, lau seme alaba euskat, ni banantuta nau, bitxa euskat, baina elkarrekin eoten gat, oin kanpinen egon berri nau laukini bakarrik, baina esan nuenan, alargunan nintzen, norbait jarri matzen zan da, esaten, laukin, martxe bendi, eta niño retorre. Eta bai, holako etxe batian, Tetrisa nahi eskua da, gaina kirola itea gustatzen zaigo. Eta ez gutxi gainera. Gero komentatuko du, kirola, telebista, zure bidaiak eta asko duzu kontatzeko, baina, ez zara eskutxik etorri, ez nun gutxigo espero. Ze txurruk beti izaten du, zerbait ekarriko dula eta, behin ekarri zuen, hola pintxo batzuk ekarri zituen, norbaitek emanda, noski, baina zuk zure kabuz ekarri duzu, hemen zerbait itiko, zerin bar duzu hemen? Oitarteko batzuk. Momentuan, bai, eta ni gehien gustatzen zaidan. Ne bitu, ni futboletzei batei gustatzen. Kieta, a ber, oitartekoak, osea... Pintxo. Zu kirolaria zu dieten izango zea, niko nekin ez daukat ez da steku ere. Zer da, oitarteko txiki hau? Dana kontatu behar da. Ba, bota. Berez ogia undia basan, eta semia ekartzeko orduan, puskatu intzaio. Orduan pusketatan moztu behar izan dut, eta horre, onda... Bai, aitzaki bonita. Pintxo bat. Hau da, gero afaldingo du, ez? Ba, gaina legatza eta hola, modu gustatzen zait. Afaltzea jungo, Zumaian egon da, da mentoki bat ondo afaltzeko. Arritxiluketa izango dute, ez nuna afaldu hemen. Orden hau da, mokaua, oine, Oida, udan gauzak aprobetxatu behar dira, holako gauzak egitetik, aprobetxatu behar da. Por cierto, zer modu zure uda? Zekinderik etxara geldi izanen? Bueno, ia zan oine, oporretan, oin txiloe berriak emoten nahi dira, bihar botako dute Menorkako programa, ongine da, gaina, COVID-an guztionek harrapatu ginduenan, pentsa, gradatzen hasi ginen, hau hasi zanean, ja jendia etxian sartzen, ala nola lortu genuen programa oso polita benetan, bihar botako dute TV baten, eta bestelakoan, eta gaina, arazo asko grabatzeko, ze baimenak eskatu, eta hola, atzaki nola iten dute, ez? Jatetxe pila bat erori ziren, bukatu genuen hango bertsolari batzuekin, glosadorrak, kala iskutu batean grabatzen iskutuan, zeia guardia zibila handi bueltak azebilean guan grabatzen, orduan esaten zen lanera atera altzala zieran. Eta gu lanian, ari gara ez? Eta glosadoriak ere esaten zuten, beraiek lanian ari zirela. Bueno, alako baten, botatu genuen, programa oso polita datu zen, eta gero egon gara azkena emitituko dena, Gran Canarian egon gara baita, eta horiak COVID-an sasoi hontan, eta, lasterketarik eta ez dago, baina gehiago izango da kirolatola. Eta bestelakoan, sukaldetik eta txorienen da porretan. Ez hori da, ze zuk batxuzu hiru pasio. Sukaldaritza, kirola eta bidaiatzea, ezta? Sukaldaritza jatia ere bai, lagarna jatia. Nik iten dut kirola jateko, doblia jateko. Niko beti esatu, nik kirola iten dut, gero jateko nahi duan guztia. Ez zara bakarra, nik gero bai. Lau pasio eta lau horiek lanian, balda zeo zer gustuko ez duzuna zure lanian? Ni gaina esatu, ni lanean ez juten, ez dut lanera. Nagusiak ari dira saiau ikusten bazpare, a ber... Bai, lanean jutenak, gaina pila bat, zodak izan, gidoiak ikastia eta jorian oso gogorra da. Ikasi behar gonbidatu guztien izenak eta nundi datozen zeiten duten da. Baina bai, txiloeko azkenean, toki berriak ezagutu, gustatzen zaizuna egiten, eta jendiari hori erakutzi ez. Eta, denboraldi berria izango du, Loiran hasiko garela, Frantzian irailean, mastietatik eta jungo den lasterketa bat, anoa guneetan espero dut ardoa izatea. Ez ezin du gara, ez, Julian? Dena bere neurrin hona da. Eta, baina, egia esan, ez dakik nola izangoan, bidaia batzu Makao eta lotzen ari gara, baina dago dana pixat airian. Dena airian. Bai, dena airian, txorienen txorienen berrikuntza pila izango ditu. Horrega ez nauzu eraman txorienera, Nikola botatzearen. Hainbeste, pasatu da Euskal Herri osoa, eta lezakako rubilua horiek ez da azaldu txorienen. Nitaz ez zara fio zer. Noen kulpa bako izan joan? Norena? No kentzen dizkin ni saio pilar txirrindularitzak. Honen pasiba, beti turra eta donean txoriene kanpora, girua donean txoriene kanpora, eta harritxo. Bera irratikoa da. Nire ingurukoak izango dira, baina ni ez. Baina ni izan denago hor, beraz. Bai. Ezin dio territarik egin. Harritxu eta esti, Oso ona. Oso ona da. Beharra. Bai, legatza, piperra eta zer bestia, tomatia. Tomatia konfitatuta.
hauek labian 4 ordu izan ditu. Mendian izan naizen denbora guztien, tomatiak ondia labian 4 ordu? egiten. Joder, Oso ona. zabadu bere Era lana. maonesa berezi bat. Bai, sekreto bat gaina. Ez du erranen, zein den sekreto, ez du erranen. Hau da, Sergio Ortiz de Zarate jatetxea, Bai. Bilbokoa, bere errezeta hau, erabiltzen zuen beti Bilbora jutu zanean, Atletiken partidu gusten, Bai. bokadio egiten zuen, baina sardinakin. Sardinakin. Antxoakin, barkatu. Ni futbol etzai gustatzen, baina holako errezetak egiten dira futbolien. Eta hori bai. Arritxo, goxua do? Oso ona dago. Bai, bueno, irukote, eskerrik asko, gurekin izateagatik, gure egon gelan edo izateagatik, placer bat izan du da, bakit gauza asko dituzula handikan kontatzeko, baina denborarik ez. Eta orduan, solaskide gehiago izango dira, bideo gehiago, azken ordu beteko saioa da, eta pena. Jendea etorriko da. Berriz ere, itzultzen bagara Zumaiara beste aste batian edo, berriz ere, ditzeko izugu. Jaten eman diguzue. Arritxo, eskerrik asko, Zior, eskerrik asko, eta Esti, eskerrik asko, eta hon egin, por cierto. Vale? Eta bueno,